Hasteko modun baldin bagaude, bai? Bueno, egun onda ongi etorri danoi, gaur pauso proiektua aurkeztera gatoz, eta nerekin batea tauzket Miren Elgarresta berdintasun zuzendaria, Gipuzkoako Foru Aldundikoa, eta Ilaski Gaintza Kalaka Kooperatibako kidea. Gu hirurok elkarrekin gatoz, hain zuzen ere, badakizue gobernantza eredu berriak lantzen ari gerala, gobernatzeko modu berriak lantzen ari gerala, eta hortik datoz hain zuzen ere partaidetza prozesuak. Partaidetza prozesu horiek burutzen ditugu besteak beste, herritarren parte hartzea sustatu nahi dugulako, ahalduntzea eta gure erabakietan ere parte hartzea. Horrela, gure politika publikoetan asmatzeko aukera gehiago eduki dezakegulako eta elkarren ezagutzarekin hor ere pausoak ematen ditugulako. Alegia, distantzia badago erakunden eta herritarren arten eta partaidetza prozesuak sustatzen ditugu hain justu elkar ezagutuz elkarrengandik hurbiltzeko. Hoietaz datoz, aurrekontu irekiak, guk aurrekontu irekiak sustatzen ditugu Gipuzkoako Foru Aldundian, badakizue, ezagutzen dituzue, herritarrei eskatzen diegu definizio bat egiteko edo aurkezteko ze proiektu landu nahi lituzketen, edo ze proiektu aurrera eramango lituzketen, baldin eta Gipuzkoako Foru Aldundian baleuden, eta horietako bada hain zuzen ere gaur aurkeztera gatozena. Hau 2020 urtean onartu zuten herritarrek, COVID-aren eraginez noski atzerapen bat eduki zuen, baina, esan beharra daukat, besteetan egin izan duten bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiak oso begionez ikusten duela, eta Gipuzkoako Foru Aldundia zorionekoa da, ikusten duelako gipuzkoarrek sensibilitate maila handi bat dutelako berdintasunari dagokionez. Alegia, pauso programa hau nerabeei eta adin txikiko zuzenduta dagoen programa bada, indarkeria matxistaren kontra prebentzio lan bat da, beraiei egokituta, adinari egokituta, baina herritarrek eskatutakoa. Alegia gu badaukagu sensibilitate hori, erronka bezala jarri genuen Gipuzkoa izatea desberdinkeria gutxien zuen lurraldea Europa mailan eta hortaz baita munduan, desberdinkeria adibide nagusiena da indarkeria matxista, eta sensibilitate hori bera Gipuzkoarrek badute. 15.000 Gipuzkoarrek hartu zuten prozesu parte hartzaile hauetan, eta erabaki zuten besteak beste 5 proiektuetatik bat hau izatea. Adin txikikoei zuzendutako, nerabei zuzendutako, prebentziorako lanketa bat, ikusentzunezkoa eta beraiei egokitua. Eta hori da justu gaur aurkeztera gatozena. Nik egin dut hasierako hitzalditxo hau edo, jakin dezazuen nondik datorren proiektu hau. Proiektu hau herritarrek eskatutakoa dela, eta hori nik uste garrantzitsua dela. Miren nahi dezunean, horren inguruan, edukiaren inguruan, beraiek egin dute lanketa, berdintasun zuzendaritzak eta Kalaka kooperatibak, eta aurkeztuko dizuete. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Noski lankidetzagatik. Eskerrik asko, Eider. Eta oso ondo esan dezun bezala, pauso egitasmoa, aurrekontu irekiak programa hortatik handator, eta esan bezala, gure herrian oso zabalduta dagoen eskaera bati erantzuteko asmoz sortu da. Hain zuzen ere, eta ondo esan den bezala, haur eta gaztetxoekin indarkeria sexistaren prebentzio lana egin alizateko. Lehenik eta behin, eta aurkezpen, esan beharra daukate, aurkezpen honen atzean, badago 5 hilabete luzeko lan bat. Eta benetan, prozesu honetan, prozesua sakona eta bezain interesgarria izan dela. Ekimen honetan, pixka bat, nola egituratu dan, esan beharra dago sustapen partekatu batean eta eraman dugu aurrera egitasmoa. Hain zuzen ere, lankidetza gobernantzaren espiritua dago barnean eta zentzu horretan aldundiko 3 zuzendaritzen artean eta sortu dugu pauso ekimena. Hain zuzen ere, berdintasun organoarekin batera, baita ere gurekin eta bidelagunak izan dira, gaztedi eta baita ere hizkuntza berdintasuneko 2 zuzendaritza hauek. ¿Y cómo comienza a gestarse pauso? ¿Cuál es la reflexión que se encuentra detrás de pauso? Bueno, pues es una reflexión sencilla que hace referencia precisamente a que la igualdad es un ejercicio que se aprende, la igualdad se aprende,
pero al mismo tiempo es necesario, y sobre todo en sociedades como la nuestra, en la que todavía nos encontramos con evidencias de desigualdades de mujeres y hombres, es necesario hacer un ejercicio simultáneo de desaprendizaje, de desconstrucción. Y ahí está un poco, de alguna manera, el sentido de Pauso se encuentra enfocado en ese ejercicio de aprendizaje y desaprendizaje. ¿Y por qué la importancia de trabajar con los niños y las niñas y con la juventud? Pues principalmente la importancia radica fundamentalmente en el potencial que tienen los niños y las niñas y sobre todo porque se encuentran en una fase de socialización intensa, muy vinculada hacia modelos muy próximos, como son los padres, las madres, el profesorado o sus propios iguales, los niños y las niñas. Y sobre todo pensado en la gran influencia que tienen estos modelos, sobre todo a la hora de hacer su propia construcción personal. Y además muy basado ese proceso de aprendizaje en la observación y en la experimentación. Eta pausoren sormenari dagokionez, esan beharra dago pauso hitzak berak, sormen ariketa baten emaitza badela. Eta pauso hitz horren barnean, nolabait bi fase adierazgarriak edo aipatu daitezke. Eta baita ere bi fasetan eta uztartzen dira. Eta dira bi hitz, alde batetik pause nolabait ikusentzunezko esparru horretan simbolo ezaguna da, eta nolabait adierazten du geldiunea egitea. Eta pause horri gehitu egin diogu so hitza, euskeraz oso importantea da, ze arreta eskatzen digu. Pause eta so bien artean sortzen da pauso. Eta pauso mugimendua erakusten du, adierazten du. Eta mugimendu horretan nahiko genuke ereduak, portaerak, jarrerak aldatzeko gonbitea egitea. Eta zentzu horretan esan beharra daukagu pauso ekimena eraldatzailea izateko helburuarekin sortu dugu, batez ere eta helburu batekin, eta da haur eta gaztetxoei eredu berriak emate aldera. Eta zentzu horretan hori da proposamena pausoren baitan dagoena. Ezaugarri bereziak baditu pausok, eta ezaugarri horiek nolabait garatu dira prozesu horren heinean, eta esan beharra daukagu lana bera izan dela benetako desafioa lan taldearentzat. Eskaera orokor batetik etorri da, eta nolabait oso importante zen markoa ondo definitzea. Eta lanketa horretan, aldundiko ekipo tekniko anitza ez ezik, baita ere, indarkeri sexistaren prebentzioan, eta baita gazte jendeaz, eta baita ere komunikazio alorretako adituaz baliatu gara nolabait pauso ekimena mamitzeko asmoz. Eta pausok, forma hartzen joan da, prozesuaren baitan hainbat argibide nolabait zehazten joan diren heinean. Eta ezaugarri horiek nik uste dut azpimarratu behar ditugu. Hain zuzen ere, haur gazte taldea edo xede taldea zabala da, eta nolabait mugatu egin behar zen. Eta zentzu horretan, baliatu gara kanpoko indarkeri sexistaren adituekin, lan saioak antolatzen eta gogoeta baten ondorioz, 6 eta 14 urte bitarteko adintartea zehaztu da. Eta adintarte zabal honetan ere, 4 azpi adintarte ere bereiztu dira. 6-8, 8-10, 10-12 eta 12-14 lau taldetan banatuz. Orain arte, gogoeta horretan azpimarratu egintzena zen, orain arte oso ohikoa izan da, oso arrunta izan da, gazteekin, nerabeekin lan egitea. Eta hor bai somatzen zen hutsune bat adin txikietan. Horregatik, ohiko eredu hontatikan aldendu eta jo dugu adin txikietara, eta horrela, zentzu batean, prebentzio goiztiarrari eman zaio lehentasuna. Esku hartzearen esparruari dagokionez esan beharra dago, haur eta gazte kopururik altuena iristea da asmoa, eta zentzu horretan, alor formala eta ez formala kontutan hartu dugu, zentzu horretan, pauso materialak erabili ahal izango dira, bai ikastetxetan eta baita ere
udal eta foru ekipamenduetan. Bai, aisialdiarekin lotutako espazio horietan eta beste espazioetan ere. Eta nolabait, material horiek eta oso baliagarriak izango dira esparru zabal horretan. Prozesua bera une oro baitare estrategia bati erantzun dio. Eta estrategia horretan baitare bi ardatz nagusitzen dira. Alde batetikan eskidetzaren estrategia, berdintasuna irakasteko ezaguna den estrategia, nun ikuspuntu feminista oinarritzat hartzen duen bere baitan. Eta bigarren estrategia izan da ikusentzunezko material euskarriak erabiltzea. Irakas baliabide gisa estrategikoak ulertu dira baitare, era eraginkorrean haur eta gazteengana modu erraz eta samur hurbiltzeko. Eta prozesuaren amaiera gaur ikusi ahal izango ditugun 4 ikusentzunezko materialak eta baditugu. Euskarri bisual hauek nolabait hezitzailearen esku egongo dira, eta hauen bitartez bai lanketa individuala zein kolektiboa egitea izango dute, eta baita ere ikusentzunezko materialarekin batera gida liburu bana ere eskuragarri izango dute. Materialari zehaztuz, eta oso modu labur batean, 6-8 urte tartean egiten dugun eskaintza animaziozko bideoa izango da. Kasu honetan pauso elefantetxo bat daukagu animaziozko pertsonaia, eta bere bitartez marrazki bizidunen azterketa egin ahal izango dute. Eta, etentxo bat egingo dut, pixka bat, nik uste dut honena dela bisualizatzea, ikustea, eta bideoko 2 minutuko zati bat ikusi ahal izango dugu momentu honetan. Kaixo! Pauso naiz! Zer moduz? Gaurko saioan marrazki bizidun eta hitz egingo dugu. Gustatzen zaizkizu ezta? Baina gaur beste modu batera ikusiko ditugu. Neska eta mutien artean desberdintasunak dauden edo ez aztertuko dugulako. Guk 4 neska mutiekin landu dugu gaia eta jarraian entzun ahal izango dituzue beraien iritziak. Goazen astera! Zuen gustuko marrazki bizidunetako zenbat mutil pertsonaien izenak dakizkizue? Gelditu bideoa eta hartu segundu batzuk pentsatzeko. Zuenak esan dituzue? Goazen gure protagonisten erantzunak entzutera! Goku, Son Gohan, Krillin, Goten, Freezer, Satan, Satan bihar txiki, Broly, Vegeta, Cell, Doraemon, Nobita, Erraldoi, Zuneo, Eneko, Igor, Daniel, Kanuar. Zuen gustuko marrazki bizidunetako zenbat neska pertsonaien izenak dakizkizue? Zuen txanda da lehenik, aurrera! Zuri, June, Garazi, Eider eta Magi. Ladybug, Chloe, Zibor Lemesortzi, Txitsi, Bulma, Shizuka. Ez nez gogoratzen gehiago. Mutilek 14 mutilen izen eta 4 neskenak esan dituzue. Neskek berriz, 7 nesken izen eta 4 mutilenak esan dituzue. Ara? Sortzi 10 urte tarte horretan webguneko bideo joko bat izango da eskaintza, eta aurrak egunerokoan eta ohiko esparru ezberdinetan ohiko egoerak eta izango dituzte, eta bertan egoera sexista identifikatzeko aukera izango dute. Horretarako bi ikertzaile izango dira euren laguntzaileak eta euren gidaritzapean laguntza aurkituko dute. 10-12 urte tarte horretan, honetan fikziozko ikusentzunezko aukera badugu. Bideo muntaia honetan nolabait sare sozialen inguruko hausnarketa proposatzen da, eta hemen ere oso importante izango da baita ere hezitzailearen ardura. Eta bukatzeko 12-14 urte tarte honetan mugikorretarako eta baita ere webgunerako app bat izango da eskaintza. Eta kasu honetan aisialdi kultur baliabidea hornitzen den nolabait katalogo kolaboratibo bada,
baita ere hezitzailearekin eta lantzeko euskarri bada, eta nolabait katalogo horretan eta osatzen da bai liburuak, bai filmak eta bai guk egiten ditugun edo behintzat Pausok egiten duen proposamenatik eta baita ere gazteek egiten duten proposamena baita ere lantzeko aukera izango dute. Baina, laburbilduta aipatutako 4 ikusentzunezko material horren xehetasuna badaukagu Kalaka kooperatibako kidea, beraiek aritu dira buru belarri lan horretan, eta xehetasun gehiago berak emango du. Proiektu honen Pausoren erronka handiena edukiak, gaurkoan aipatzen aritu geran bezala, adinaren arabera egokitzea izan da, azkenean 6 urtetik 14 urtera bitartean haur eta gazte horiek ere garapen handia egiten dutelako, mundua eta beraien errealitatea ulertu eta bizitzeko eran. Orduan, beraien pertzepzioa sexismoa eta indarkeria sexistaren inguruan asko aldatzen da 6 urte eduki, 8, 10, 12, 14, horregatik oso garrantzitsua izan da adintarte horiek ondo bereiztea, eta edukiak azkenean bisualena dena ikusentzunezko hauen azken emaitza da, baina azken emaitza hauetan edukien garapen hori oso importantea izan da, metodologia horri garrantzia ematea, hortan erreparatzea eta edukiak egokitzea, adintarte hortan haur eta gazte horiek ulertzeko moduan, eta sexismoa identifikatu alizateko eta prebentzioko iztiar hori era egokian garatu alizateko oso garrantzitsua iruditu zaigu lantaldean aritu geran denoi, 6-8 urte bitarte hortan adintarte hortara egokitzea eta garatzen juten diren neurrian ere beraien ulermenera egokituko diren edukiak era horretan lantzea. Hori dela eta ikusentzunezkoak desberdinak dira, aipatu den bezala formatua bera desberdina da, edukiak berak ere bai eta baita ikusentzunezko horiek lantzeko modua. Orduan hemen ikusi dezakegu 6-8 urtekoentzako garatu dena, oraintxe bertan ikusi deun animaziozko bideo hori da, hortarako marrazki bizidunen aitzakia edo erabili da nolabait, garai hortan, hortan badaudelako marrazki bizidunak, telebista saioak ikusten hasten dira, eta sexismoa horietan oso markatuta dagoen zerbait da gaur egun oraindik ere ez. Orduan, argi geneukan beraien ahots errealak erabiltzea importantea zela, nolabait bideo hori, animaziozko bideo hori, hezitzailearen eskutik, baino adin hortako gazteek aurrek ikusiko dutelako eta identifikatuta sentitu ahal izateko importantea zela beraien adinekoak entzun eta hitz egiteko era ere beraien antzekoa izatea. Orduan galderak marrazki bizidunen bueltan doaz, bideoa 2 minutuetatik haratago doan bideo hortan bestelako ezaugarri batzuk ere kontabilizatzeaz gain beste ezaugarrietaz ere hitz egiten dute, eta aitzaki hori hartuta, helburua ere bada aipatu diran gida didaktiko horietan, adin hortara egokitutako beste gai batzuetaz ere hitz egitea, nolabait ulertzeko sexismoa ez dela zerbait apartekoa dena, baizik eta egunerokoan arlo desberdinetan bizitzen deguna. Eta 8-10 urte bitartekoen tartera joaten bagera, kasu honetan webgunean zintzilikatuta webgune batean egongo den bideojokua da osatutakoa, eta 4 eremu nagusi txertatzea pentsatu zen azkenean sexismo hori edo indarkeria sexista hori ez bai kalean, bai etxean, bai aisialdian eta bai eskolan bizitzeko aukera hori ez dagoelako, eta kasu honetan egin dena estena edo egoera sexista batzuk aurkezten dira bideojokuan bertan ez, bi ikertzaile horien bitartez egiten den berdintasunerazko bideo hortan, edo hori da behintzat gazteei proposatzen zaiena. Orduan, estena bat ikusten dute, egoera sexista bat aurkezten dena, eta egoera sexista hori eta gero galdera batzu dazkate, erantzun batzuekin, eta horren helburua da hezitzailearekin batera, erantzun horien inguruan hausnartzea, eta beraiek ere jabetzea, ez? Azkenean egunerokoan bizitzen dituzten egoera horietako batzuk behintzat sexistak direla, eta benetan aldaketarako bide hori egin nahi baldin bada, importantea da aurreta gaztei ere alternatibak ematea, ez? Jakitea zer den egoera sexista bat, behar bada beraiek nahi gabe ere erreproduzitzen dutena, edo beraien inguruan bizitzen dutena, baino horri nola buelta eman ere esatea importantea da, nolabait jarrerak ere aldatzen juteko, ez? Bestela ez ezko hortan bakarrik geratzen baldin bada, zaila dutelako adintarte, ez? Hain gaztetxoak izan da, beste erabateko jarrerak eukitzea. Eta gero 10-12 salto ematen badugu, kasu hontan bideo bat
eginda, bai, aurkezle bat dago, eta aurkezle horrek nolabait gazteei, ez, hausnarketara bideratzen ditu gazteak, kasu hontan sare sozialak aitzaki hartuta. Bai, 18koan marrazki bizidunak ziren nolabait sexismoa, ez, gerturatzeko edo ez, azaleratzeko modua, kasu hontan sare sozialak dira, adintarte hortan hasten direlako jada pixkanaka, beraien mobil propioak eukitzen, sare sozialak erabiltzen, eta orduan garrantzitsua iruditzen zitzaigun sare sozialen gaiaren aitzakian sexismoa hitz egitea. Nolabait, beraiek ere gertu sentitu ahal izateko eta ulertu ahal izateko nondik nora jutea nahi litzaken, ez? Orduan, sare sozialetan ematen den sexismoaz hausnartzen dute, eta gero nolabait bideo muntaia bat ere ikusten da bideo hortan, adintarte hortan dauden gazte batzuk egindakoa dena, eta hor ikusten da ze jarrera sexistak edo izan ditzaketen sare sozialetan, edo zer ikusten den, eta bestetik bideratzen dare bai bestelako jarrera batzuk eukitzera. Bai, desberdinkeria hori nolabait gutxitzen joan dadin. Eta bideo honen helburua da adinekontako gazteak egunerokoan bizi duten sexismo hori hartatzen duten momentutik, eta horren inguruan ez, hezitzailearen bitartez hausnartzen duten momentutik, helburua da joera artistiko bat erabilita, beraiek, kasu honetan bideo muntaia izan da, proposatzen zaien badute mural bat egitea, podcast bat, bai, modu desberdinean beraiek ere hori zabaltzeko eta jabetu eta gero besteengana bideratzeko. Eta azkenik, 12-14 urte bitarteko entzako da aplikazio web, aplikazio bat garatu da, Android mugikorretara deskargatu ahal izango dana, eta bestetik bestela ere webgunearen bitartez kontsultatu ahal izango dana. Orduan, horko helburua da, adin hortako gazteak bideratzea, kultur baliabide desberdinak, ez, irakurri, liburuak, pelikulak eta bideojokuak dira bertan lantzen direnak, eta nolabait aitzakia da, beraiek taldean edo individualki, pelikulak ikusi edo liburu horiek irakurri, eta azterketa egin dezaten genero ikuspegi hortatik edo ikuspegi feminista hortatik, taldean hori landu eta gero aplikaziora, ez, pelikula horren informazioa igo, beraien balorazioa igo, eta nolabait kultur baliabideen katalogo kolektibo bat osatzea litzake helburua, eta hori ahalik eta gehien zabaltzea denen lanketarako, ez? Orduan, pixka bat horrela sakonago azalduta, hoixe litzake, ez, garatutakoa pauso proiektuaren baitan. Únicamente por finalizar y en castellano, decir que este proyecto viene de los presupuestos participativos del año 2020. Es la propia ciudadanía de Guipúzcoa la que ha definido este proyecto, la que ha pedido a la Diputación Foral de Guipúzcoa que haga un trabajo de prevención temprana de la violencia machista. Consideramos que es fundamental y además nos felicitamos por la sensibilidad que tiene la ciudadanía en relación a este tema. Sabéis que la Diputación Foral de Guipúzcoa tiene como reto fundamental de esta legislatura que Guipúzcoa sea el territorio con menor desigualdad en Europa y, por tanto, en el mundo. Evidentemente, el sexo, la igualdad de género es muy importante en este ámbito, y este proyecto lo hemos desarrollado precisamente porque la ciudadanía nos lo ha pedido, y la Diputación Foral de Guipúzcoa se felicita, por tanto, por la sensibilidad y ha dedicado toda su ilusión para desarrollar este proyecto en colaboración, como decía, dentro de la Diputación con varias direcciones y también con la cooperativa Kalaka. Eta hemendik aurrea, ahalik eta difusio handiena eman diezaiogun proiektu honi, Gipuzkoarrek alaskatu dutelako, eta gaina merezi dugulako. Gipuzkoarrok merezi dugulako. Lanketa berezi bat egitea arlo honetan. Galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest gaude. Ez, asmoa da, oaintxe, hasiko da, orain arte egindakoa izan da pixka bat aurrekontu irekiaren programari erantzuna ematea, baina oaintxe ja hasita gaude lanketa bat egiten hain zuzen ere, estrategia edo pentsatzeko, lehen aipatu izan dudan bezala, erabili ahal izango da ikastetxetan, eta baita ere beste udal eta foru ekipamenduetan. Horretarako, espero da datorren ikasturteari begira, kasu honetan ja ikasturte amaieran gaude, eta horrelako zabalkunde fase bat irekitzea, eta iristea ahalik eta berritzegunetara, eta eskuragarri jartzea, hain zuzen ere momentu honetan eskuragarri dago,
Gipuzkoako Foru Aldundiko web orrian eta txintxilikatuta dago, beraz eskuragarri, baina asmoa da lanketa propio bat egitea, bai hezkuntza sarean eta baita ere udal eta foru ekipamenduetan. Eta horretarako jarraitzen dugu sustapen partekatu honetan baita ere gaztediarekin eta hizkuntza berdintasun zuzendaritzarekin elkarrekin lanketa hori eta zabaltze prozesu hori baita ere definitzen eta sakontzen. Eskuragarri daude, zintzilikatuta daude web orrian. Bestelako galderarik ez balin badago, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Guztioi, eta ondo izan.